Euskal Herrian duela 22 urte. Beraz, ni San Franciscokoa, eta nire gurusuak hippiak ziren. Eta eskubide zibilaren alde ginen, eta pasatu dut, beraz, nire gaztetasuna, betidanik izan naiz musikaria, beraz, kantatzen, eta sortu dut enpresa bat, euskal produktuak, beraz, hedatzea mundu osoan. Eta zuritxarrez duela 18 urte, ez zen jende pilo bat internetxarean, eta ez zen jende pilo bat euskal produktuak erosteko. Baina, gero, pixkanaka, web agentzi bat bihurtu gara, eta gaur duela, beraz, 18 urte ondotik, web agentzia dugu 8 pertsonarekin. Nik botatuko ditut statistikoak iparraldekoaren eta frantziaren statistikoak emakumeari buruz. Eta ikusiko duzue, beti gaurkoa da, eta iparraldean eta Frantzia mailan. Beraz, gizartean mundu osoan stereotipak jarraitzen dituzte, eta pentsamoldea eta ingurumena. Eta zoritxarrez stereotipak ez dira bakarrik gizonezkoen historio bat, baizik eta emakumeok ere askotan stereotipo horietan erortzen gara, nahi gabe edo nahita. Emakume bakoitzak ikusten du behar bat bere aurpegia esadi horietan. Zeren eta guk gira familiaren aurpegia, eta gero ekonomiko arloan behar dugu ere saldu, kudiatu, langile kudiatu, dena kudiatu enpresaren arduradunarekin, eta ez gira beti senditzen prest behar ba kentzea gure aurpegia oso gisakoa, eta bolzun zuen? Eta izatea lider bat Schwarzenegger bezala. Emakumeak Frantzia mailan eta iparraldean, emakumeak sortzen dute bereien enpresak gizona ondotik. Eta baitere nahi dute bere lana sortu. Emakumeak baitere beraien bizi moldea ez da hain altua gizona bezala. Beraz, eta baitere, baina hori da munduaren mugimendua egiten dute zerbitzuak. Hori da, adibidez, Frantzia mailan eta bereziki iparraldean, guk galtzen ari dira enpresa handiak, ez ditugu. Bakarrik zerbitzuak edo turismoaren zerbitzuak oso zaila da eta nahi dugu mantendu beraz gure enpresa handiak, baina zaila da. Jadanik, lehena gure neskak sortzetik bere pentsamoldea, beraz, irekitzea eta erakutsi posible dela beste zerbait egiteaz, bakarrik idazkaria edo bakarrik emakumeen beraz lana. Bigarrena, ez dugu erabiltzen modelu guztiak ditugu lanaren alde. Ez dut nahi egan zure printzesen gola guztiak botatu, baina nahi dut egan behar ditugu baita ere erakutsi beste moduluak eta badira horren barbiak, zientifikoak, eta baita ere justagailua matematikan eta zientifikan Ameriketan, behar ba ez hemen Europan, baina etortzen ari dira. Eta probatzen dugun egitea,
haur tipitatik, jadanik, ekonomikoaren alde, ekonomikoa deskubritzea, ekonomikoa ere eta beste modeluak beraz erakutsi neskari.